Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri Euskal City programara. Gaur kontan bi gonbidatu izango ditugu eta haiekin gozatu ahalko dugu gaurko arratsaldea. Eta hortaz aparte, historia motxo bat ere ekarri dizuegu. Baina hortarako bukaerara arte itxaron beharko duzue. Beraz, disfrutatu programaz eta laster ikusiko dugu elkar. June Etxeberria eta Iker Gorosterrazu ditugu gaur kontan platoan, atxalde hon biei. Atxalde hon. Bueno, badakizen bezala programa honen helburua Nafarroatik jendea ekartzea da, euskalduna dena, euskaraz bizi dena eta bakoitzak bere esperientzia kontatzea eta pixkat gehiago ezagutzea zuen burua, ez? Eta hortarako eskatzen dizuet hasieran, agur edo pixkat definizio moduko bat kontatzeko pixkat nortzuk zareten, nondik zatozten. Bale, ni June naiz eta bizi naiz Iruñerrian, Txantrean, eta ni egunerokoa da oraintxe bertan nago ikasten eta erabaki nuen hemen Nafarroan ikastea, eta ikasten lanean eta pixkat bizitzen etxetik kanpo eta hola. Zertan zabiltza ikasketari dagokionez? Ekonomia gradua egiten, nago hemen Nafarroko Unibertsitatean. Eta horretaz gain, lanean aipatu duzu, ze lanetan ibiltzen zara June? Orain arte egon naiz, hemen aurrei eskolaz kanpoko jarduerak ematen, eta haiekin pixka bat justo haien klase, bi goizeko eta arratsaldeko saioen artean, ematen nuen sukaldaritza edo zirkoa edo kirola, pixka bat euskara sustatzeko eskolaz kanpoko jarduera horiek eskaintzen, egon naiz lanean bai. Eta hortaz gain, zeitzu dira zure afizioak, zer egiten duzu zure denbora librean? Nahiko gauza. Kirola asko gustatzen zait eta nago Txantrean sokatira taldean eta ibiltzen naiz astean entrenatzen bizpahiru egun taldetxoarekin eta oso gustora. Gero gustoko daukat mendiara joatea eta lagunekin egotea eta hola eta gero gaur egun nago auzoko kultur arloan nahikotxo eta ibiltzen naiz jaiak antolatzen eta holako kontuetan. Zure kasuan Iker, kontain duzun hortzaren? Ni Iker naiz, Iturengoa naiz, eta orain Zubietan bizi naiz, ondoko herri batean. Nafarroko bertsozale elkartean egiten dut lana, bertsolaritza irakasle edo eskolaz eskola ibiltzen naiz, askotan Iruñerrian batez ere. Eta hor mugitzen ez bertsoan mundun, orduan ere afizioa, ofizio edo da, erraten alda. Eta hortan ibiltzen ez batez ere bertsoan munduan mugitzen ezen pertsona bat edo erranen nuke. Eta hortaz gain itxezu kirolarekin, musikarekin lotutako afizioak? Bai, afizioak Junek aipatetxunak ez, kirolakin da, ez da kirolakin mendia batez ere gustatzen zen, mendira batea, palan aritzea ere gustatzen zaita unitz, lagunekin eta hola. Musika ditzeko itxura askorik ez dut, baina musika dantzatzea ere gustatzen zait, edo zein dantza mota ere egiten dut, euskal dantzak ere, eta horixe, hola. Alde batetik bertzera, ez? Dantzat eta bertze. Galdera motxo batzu prestatu ditut zuek hobekixago zontzeko, eta elkarren artean hitz egiteko, eta lehenengo galdera da, ea itsasoa edo mendia nahiago duzuen? Mendia. Mendia. Ze ohitura duzue? Normalean mendira joaten zarete asteburutan, zein izaten da joera? Asteburutan aldenik eta bertzela ere egunerokun ere herrian baldin banago atxaldetan eta denbora ona libari badu, edozein momentutan mendi bueltaxka bat edo paseo moduko bat emateko aukera baldin badago, ematen dugu. Zure kasuan, June? Ibili nintzen duela urte batzuk mendian korrika eta orduan hartu diot ohitura, igual eskapadatxo bat egitea egunean zehar, eta hemen ezkaba mendira igotzea eta... Iruñakoek baduzu joera handia ezkaba mendira joateko, han elkartu zarete denak, gora eta bera. Baina horretaz gain, ohitura zenun asteburutan edo denbora libera zenunean egun osoko edo Euskal Herriko mendiak ezagutzeko edo ingurukotara batez ere? Ingurukotara gehien bat, baina Pirineotara igual gehiago, Zurizaldera edo hola.
Bueno, kirolaria izan eta seguraski euria ez zuzala maiteko, gehiegi maiteko, baina ze urtarokekin geldituko zinen? Urtaro, udaberria. Zergatik? Ez dakit, da nolaitean neguaren ostean ematen izula dena da karga bat, motxila bat, berri udaberria, jendea dago gogotxu, energiarekin berriro ematen du, eta dituzu gogoak gauza gehiago egiteko edo urtsienez ni gertan zait hori. Txantrako festak tartean egotiak badu eragina? Igual izan liteke. Zure kasuan ze urtarokin geldituko zinen? Niri udaberria ere gustatzen, baina udakin geldituko nintzen. Uda batez ere lotzen dutelako oporrekin, orduan oporren garaia da nahi duzun egitea, denbora libre pila bat, eta nik udan disfrutatzen dut bila. Bi hilabete batez ere uztaia eta abuztuan eretza dire, hola, zoragarri. Hirian bizizarela aipatu diguzu, Txantrean pixkat herri giroa badagona, baina ezakit sekula eduki duzun iruñatar eta hiritar askok dute asteburutako herri hori. Bai, badukat. Eta zein da? Bi herri ditut, direla Artasoa eta San Martin deunz, eta Faialde inguruan, herrialdean. Eta, orain jakasi apenas ez joaten, baina txikitan eta askotan joan izan naiz. Asteburua guztian pasa. Eta hango euskararen presentzia nolakoa da? Gutxi, oso txikia. San Martin deunzen oso txikia, orain ematen du sortu dela euskara ikasteko taldetxo bat, eta Artasoan pixka bat gehiago, baina ez duzu entzuten kalean eta lekutara joatean deus ez. Eta biak probatu ondotik, askotan ez du aukeratzen non bizi garen, zu zein aukeratuko zenuke, herria edo hiria? Hiria. Zergatik, zer maten datzu hiriek herriek ez zuena zure iritziz? Askatasun gehiago nire ustez. Herria, edo igualdan ja gehiago pertsonago, baina herri batek uste dut limitatzen zaituela nola baitean hainbat gauza egitera. Gero gauza positiboa dauka herriak da, nolaitan bizi garen erritmo honetan, herriak emate dizu lasaitasuna, hartzeko denbora, deskantsoa. Baina hiriarekin bai, jareo. Eta zure kasuan, Iker, probatu alduzu hiriko bizitza? Bai, nik ere probatu dut hiriko bizitza, Iruñan ikasten egon naiz, lanin egon naizen bitartean bizitzen ere bai, orain dela urte bat arte astez Iruñan bizi nintzen. Eta, bueltatu edo, nire hautaketa izan da herrien aldekoa, batez ere, nik uste dut ere hori zure sustraiakin lotuta dagoela, orduan ni herritarra naiz, eta Iruñan oso gustora egia da, niretzat Iruña bizitzeko hiri badela. Baina honi nahiago dut adibidez herriko lasaitasuna eta herriko aspertzia edo ez dakit nola ditu, baina herrian ez dago deus, aguniztean, baina ni herrian egoten naiz gustorana, nire inguruan dago, eta horrek elkartasun puntu bat ere badu herriak, ez? Bai, txikitasun horrek badenok elkar ezagutzea, horrek bere alde honak eta bere alde txarrak ere batzu, baina nik uste dut batez ere zure inguruan sortzen duzun, bertan zaude gustorana, ez? Orduan nik uste dut, hirian ere oso gustora, baina nik herrian alde, bai. Herrian bizi, baina bidaiatzea gustatzen zaizu? Bai, aldutenikan, saiatzen naizola herritik hurbil ez bada ere, nonbaitara ibati dagoela saiatzen naiz. Eta badago bidaiaren bat egin duzuna eta bereziki gelditu zaizuna barrenean edo etorkizunera begira egin nahiko zenuna? Bai, egindakoen artin gelditzen naiz, Perura egindako bidai batin, horrekin gelditzen naiz. Nik aspaldi izan zen ja, lehenengo bidai hola potolo bat izan zelako eta pixkot esperientzia ikaragarri bat. Eta egin nahiko nukenen artin beti dago pendiente lagun talde bat dugu pendiente Indiarako bidaia eta hor gabiltza. Indiara joaten garen aurten ez da datorren urtein edo. Perura joan zinenean, kuadrilla joan zinen edo nola izan zen? Bai, lagun batekin, baina bertze lagun bat antzegoela, berari bizitan, beran zegoela ikasten, eta lagunekin. Eta denbora asko egon zinean? Hilabete bat apiko. Orduan, bidaia eman zizunez, ezagutzeko Peru eta hango kultura. Peru oso ondia, baina ezagutu beno, zerbait ere ezagutu beno. Zure kasuan, June, gustatzen zaizu bidaiatzea? Bai, baina ez dut asko bidai motzak egin ditut. Oso motzak, astebete edo 2 aste gehienez jotan ikuste. Eta zuk ere baduzu bidaian bat pendiente hor erraten dena? Gustatuko litzaiak eola, igual, hemendik urte atzutara orain oso gustora nago hemen, eta ez dut jen nahi, baina hemendik denbora batera, igual, alde egitea denbora mugagabe bat, igual, Afrika aldera gehiago. Orduan, Marrokos aldera edo hegoalderago? Hegoalderago. Ze bai Latinoamerika eta dena dago oso entzunda eta Afrikako hegoaldea ez dakit, Inorrez ari bat erosirretiko? Ez ditutola iritzi asko entzun eta ezagutzeagatik baina.
Ordan gustatzen zaizu pixkat diferenteak diren gauzak probatzea eta deskurritzea? Bai, asko. Bai. Esaten dute askotan, jaten dugunaren arabera definitu daitezkela. Zure jatetxe batera joanez gero, euskaldunek ez, alditzen lotura egiten da, eta literaturan, eta agertzen da beti janaria, eta ez. Zuek jatetxe batera joan eta zerbait jateko eskatu behar, zer eskatuko zenuten? Ez da gini nahiko klasikoa naiz, plater kombinatuan beti urrai azpiko de petxugan gelditzen ez askotan, betiko klasiko hortan. Eta gero, ensalaia rusa, gustatzen zait unitz, hola eskatzera gero itxin ez dutelako inoiz jaten. Baina batez ere itxin jaten ez dituzten gauzak, ez? Itxin egunerokun jaten dutena saiatzen ez, kanpora joaten naiz, probaizten, jateko gauza diferentik. Petxugak etxean gutxi eta... Hori da. Zure kasuen? Bai, antzeko, pixka bat igual elaboratua irakurri karta eta elaboratuago den hori eta etxean jango izenukena eskatzen duzu ez dakit. Nago platerra gustatzen zaitola denan barazkiako jaldrea edo olako zerbait berezia eta saltxekin edo eta gero postreak denak. Ordan postu zalia zara? Gozo zalia. Esate dute batzutan ona izanen zela jatetxera joan eta dena postria eskatzea zuk egingo zenuke alakoren bat. Pixka bat ola guztietatik iziniz. Degustazio moduko bat, ez? Bai. Bueno, biek gazteak izaki festazaleak ere izango zarete edo ze? Bai, ni behintzat banaiz, ni banaiz. Oain gero eta gutxiko, baina bai, segitzen dut. Eta badago besten bat, berexia dena zuretako edo iristen denean ilusio handitzez hartzen duzuna? Bai, niretzat nire herriko inauterik, ez? Nire herriko inauterik dire sakratuk, niretzat nire herriko haunitzen ere bai itxunan, eta nik uste dut hori urteko, ez da nola esplikatu, baina gauzarik haundina guretzat edo, oso herrikoia ere bai, eta hori da, besta bat markatuko banun bait, herriko inauterik izan entziren. Zure kasuen? Justo jai txikiak eta aurreko egun hori bakarrik auzokoa dena eta gutxi egoten garen horiek dira baita jai txikitako ostirala ez dagoela inor, edo inauterietan ostiralan ez dagoela ere kasi apenas inor, egun txiki horiek. Hori dire gehien gustatzen zaizkizunak. Bai. Eta festara ateratzen zaretenean edo kotxean zen musika entzuten duzue? Nik kotxen gutxitan, nik kotxen batez irratia hitzen dut egia erran. Baina bestera atetzen, denetarik badago, ez naiz bat ere musika dantzagarria gustatzen zait, patxanga ez den dantzagarri hori ere bai. 70-80 hamarkadako musika eta asko gustatzen zait, gero euskal musika ere estilo desberdinetako ere gustatzen zait, baina nahiko edozen musikatara, ez da inoa arran, egokitzen naiz, bai. Baina badago talderen bat Euskal Herri mailan bereziki gustatzen zaizuna edo kantautoreren bat? Orain ez, denborak izaten bolaka talde bat bertze, lehen nire nerabezaru eta markatu zuten berritxarrakek hori bai. Baina gero egan dire, boladaka izaten dire. Segun, orain ez dut talde bat gustoko. Zu baduzu joera kantaren bat edo talderen bat entzuteko? Antze gortan zaita boladaka edo entzuten dituzula, talde hau. Harin azken aldian Nagorroten 13rekin pixka bat entzuten, fijatzen naizela, bilatzen duela gehiago YouTubeen eta horrela. Baina hori gero, iseo ere egontzen garai bat, eta ezberdinak anitzak ez da... Eta zuretako garrantzitsua da entzuten duzun musika euskaraz izatea edo ez da zure prioritateaketako bat? Saiatzen naiz batzutan, baina askotan kontuan hartzen dut nagola ere entrenatzen txikien talde bat eta igual kotxean joaten bagaren okelkarrekin saiatzen ez euskal musika ipintzen pixka bat normalizatzeko euskarazko abesti guztiak. Saiatzen naiz igual bai. Ekonomia ikasten duzula esan diguzu, nola eta bukatzen zenun ekonomia ikasten zer kreditu zatzun karrera hortatik? Izan zen bigarren batxiller, zer egin, nola joan. Eta geratu nahi nuen eta hemen zeuden aukeretatik ez nukan argi, baina deitu zean ekonomia ikusten nuen noaitan garrantzitsua zela ulertzea eta erabaki nuen hartzea. Pero sartu ala konturatu naiz. Ez dela espero zenuna. Enpresa eta listo, baina eta gero hor euskararekin adibidez, oso gaizki eraman izan nuen, lehenengo urtea kasi osoa euskaraz izan nuela, bigarren urtea, dena erderaz, ikasgai guztiak, datu matematika, kriston jale ba. Zentzu hortan, faltan botatzen duzu UNAN edo Nafarroako Unibertsitatean, zagit, haien aldetik pixka gehiago jartzea euskararen normalizaziorako? Bai, botatzen dugu,
Ez den normala, klasean ginen 40 euskaldun nahi dugula ikasi karrera berdina, eta ez ipintzea irakasle euskaldunik, egonik irakasle batzuk prestatuenak Euskaraz klasea emateko? Bai, euskaraz klasea emateko horri izan genituen ikasgai bat gainera erdian irakaslea, ez dakit baja hartu zuen zerbaitengatik eta batean erderazera egon. Klase guztia hor denak jartzen instantziak Eta lortu zenuten zerbait, errexea izaten da, holakotan burokrazia pasatzea eta aldaketak egotia? Keba, irabazten dizu burokrazia. Batzuk hasi ginen eta hasieran ginen guztiok, hilabetera bakarrik geratzen ginen 5, irabazten dizu, nolaitan nekatzen dizu ikusten, ez dituzun emaitzak oso azkar ikusten, eta gaina ez dizkizute bat ere, ez dizkizute baliabideak ipintzen lortu ahal izateko. Nekatzu joaten zara, ez? Bai. Eta kasu hortan gainera, Nafarroako euskaldun askok erabakitzen dute Gipuzkoara, Bizkaiara, Arabara joatea, ez, ikastera. Zuk nabaritu duzu hori zure inguruan? Bai, kuadriakoek eta ingurukoek euskeraz ikasi nahi zutenak joan dira kanpora. Nik egin dut apustua hemen egoteagatik eta hemen egiteagatik euskarazko eskaria handitzea ere bai. Ze bai, jende gehienen erantzuna da, euskaraz ikasi nahi duzu joan Bilbora, eta baina nik ez dut Bilbon euskaraz ikasi nahi dut Nafarroan euskaraz ikasi. Zure kasuan ere Nafarroako Unibertsitatean ikasi zenula esan diguzu, zer ikasi zenuzuk? Magisteritza lehen hezkuntza ikasi, no? Bueno, esaten dutenez, orain errango diguzu egia den edo ez, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza dira osotasunean euskaraz ematen diren 2 gradu bakarrak, ez? Bai, nik ikasi nun garaian, oain gradua da, baina nik ikasi nun garaian azkenengo urtea zen diplomatura ikasi nunik, nik 3 urtetan inun. Eta bai, karrera bakarrak euskaraz bere osotasunin lehen hezkuntza eta aurre hezkuntza ziren. Eta euskara maila egokia zen zure ustez, edo zer esperientzia eduki zenun? Bai, egokia, bai, nik ikusten nuna zen igual irakasle batzun aldetik, eztabaidatzeko moduko igual euskara maila, baina orokorren ikusten nahiko egokia ez dela. Eta gero klasekideen artin ere batzuk igual gaztelera zurasteko joera ikusi izan nun, baina nik uste dut orokorren nahiko egokia. Irakaskuntza ikasi eta eskoletan zerbait ibili zara irakasle tutore moduan edo bertso eskolan inguruan beti? Ez, irakaskuntza akitu nun kaina batin eta irailean jasi nintzen bertsozale elkartin eta ez naiz ibili tutore bezala. Momentuz ez dut nahi ere, oso gustora nago nire lanakin. Eta orduan ez dut tutore bezala esperientzian bat edo errateko modukoa. Baina bertso eskola bezala, bertso eskolako irakasle bezala, eskola handitzetan ibili zara, batez ere 5 eta 6 mailakin imaginatzen dut, bertsolaritzagatik. Zer realitate ikusi dituzu euskarari dagokionez, ze maila dute Iruñerriko? Denetarik, azkenin da denetarik, ez? Generazio bakoitzetik batetik bertzera aldatzen da, orduan ni Iruñerriko eskola gehienetan ibili naiz egia erran, batetik bertzera. Eta denetari dago, nik uste dut gehiago funtzionatzen dula gelaka edo generazioen arabera, ez? Zenteke eskola bateko 6. mailakok oso euskararen aldeko joera izatea edo, eta 5. mailakok ez, edo alderantziz. Ez dago zehaztasun bat edo tipologia bat hau hola da. Ez nik uste dut denetari dagoela, ez horren barrenik. Eta tipologia horien barnean, aniztasun horren barnean, zerek uste duzera egiten duela batez ere? Irakasleak? Irakasle badu, niretzat irakasle badu kriston eragina, batez ere ikasleia motibatzen txun, euskaraz aritzera eta euskara gozamenetik ikastera edo pixkot, eta ez zatea derrigorrezko zerbait euskaraz egin barutelako. Eta nik uste dut gero etxetik zer ematen zaion aurrari ere garrantzitsua dela. Ezin dugu aur bat idali ereduan ikastera, gero etxean ez badugu inoiz animatzen antzerki bat euskaraz ikustera ibateko, edo ez dakit, nik uste dut bi aldetatik ez. Etxetik gehiago alare ez, azkenin eskolak bere mugak du, eta eskola ez da euskaraz ikasteko eremua da, baina horrekin ez dugu ereduak hori da. Ez du bermatzen, ez du bermatzen eguneko egunin euskalduna izan behar den, baina nik uste dut etxetik ere bultzatu behar dela, ez da gurasok ez izan euskaldunak, bultzatzen alda, euskarazko ekintzetera apuntatuz, euskarazko ekintzetera eramanez, jarrera positibo bat agertuz euskararekiko, eta nik uste dut hor badagoela lan bat itxeko. Zuk ere ibili izan zara, esan duzu bezala sukaldaritza tailerra eta beste aurrekin, ze esperientzia eduki duzu? Euskararekiko dagokionez, taldearen arabera zela asko. Taldean, bai, depende. Eskolak, nik bai ezberdintu izan ditudala eskola batzuk, hori bai egia da. Eskola batzuetan igual ez dakit zergatik euskaldunagoak ziren edo beste batzuk askoz ere gutxiago eta gero sikiera zuri euskeraz zuzentzea edo ez zuzentzea, azkenan bai nire lana zela eskolaz kanpoko jarduera hori aurrera eramatea, baina berez
fundazioaren helburua zen euskera sustatzea. Orduan aitea zen euskera sustatuz beste guztia lantzea eta oso ezberdinak taldeak. Batzuk 4-5 urtekoak talde osoa euskeraz eta 2 urte gehiagokoek dena erderaz. Eskola berdinean, berez berdin ikasita eta denak oso ezberdinak, bai. Bertsolaritzan Nafarroako gobernuak sustatzen duen proiektu bat dela uste dut, ez da gitala den? Nafarroako gobernu sustatu baina gehiago, igual lagundu egiten du gaur egun, baina sustatu udaletxetatik eta ere bai, udaletxe eta mankomunitatek ere babesten dute, Iruñeko kasuan, Iruñeko udalak ere. Eta elkarteak, ez? Bai, Bertsozabal elkarteak bideratzen du, bai, Bertsozabal elkartearen ekimen bada. Eta ikusten duzu aurrek badutela interesa, ze puntutan dago eskoletan bertsolaritza gaur egun, pixka zure ikuspuntutik? Nik uste dut momentu, interesgarri baten dagoela, bai, aurre ikusten zaien motivazio aldetik aurrak poz-pozi baten dire. Orokorren 180 gustatzen zaion zerbait da, eta pozi baten dire. Kontua ere, sormenerako tarte bada, orduan euskaraz egiten da, baina sormena ere lantzen da, eta nik uste dut aurrak gaur egungo hezkuntza sistema eredu honekin ez daudela sortzera oso ohituak, eta bereek egindako zerbait, zerbait sortzera eta horrek plazerra sentitzen dira azkenin, ez? Orduan gozamenetik, bertsotan gozamenetik saiatzen gara irakasten eta bereik ikasten ere gozatuz euskaraz, eta inkonstienteki aritzen dira euskaraz. Bereik ez dute planteatuko inoiz bertso bat erdaraz egitea adibidez. Bereik euskarazko zerbait da eta euskaraz egiten dute. Orduan ikusten momentu interesgarriak, gero eta bertso eskola gehiago sortzen ari dire Iruñerren adibidez, gero eta ikasle motibatu gehiago badaude, zaletasuna ere nik erran nuke baietz. Orduan ikusten momentu interesgarri bat badagoela. Azken urtetan bertsolaritzak zaizu bertsozale zaren june? Bertsoa faetan eta egon ez, baina hortik aparte, bertsolaritzak eduki du ez, agian antzerkian eta draman eta, kirolean ere bai, zentzu batzutan sarrera bat edo badabil, horrek ere eragin du? Bai, nik uste dut, bertze disiplina batzukin nahastu edo nik uste dut hori aberazgarria dela bertsoentzat eta baita bertze disiplinentzatera eta pixkote egokitu ez gelditu orain dela 5 urteko fase igual hortan, orduan egokitzen joan martzara gaur egungo bizarteko modalitate diferentetara eta nik uste dut bertsolaritza jakin dula hori pixkotera ematen eta hortan ari dela ere. Zuk herri kirolak dituzu, hori ere euskal kulturari eta folkloreari oso lotua egon dena, duela gutxi arte eta orain ere bai. Nola bizi duzu, nola sartu zine sokatira taldean? Auzoan zen, noaitan generazio guztiak sartzen ginen herri kirol taldera. Eta hori ezakit 4 urteko norbaitek animatuko zarete eta sortu genuen taldea eta oso gustora egon ginen, elkartzen gara ikastolako 5. mailatik debatxeko 4. maila arte elkartzen gara hor Nafarroko herri guztiak. Herri guzti, herri pilo bat Berriozar, gero Sakanakoak, baita Ultzamakoak, Kola guztiak eta dira urtean zehar 4 txapelketa, baina harreman pilo bat sortzen dituzula beste herriekin, ez? Eta gero, ja konstientago zinena, gainera da euskaraz ematen den kirol bakarra, mistoa zena 16 urte bete arte, zitu noetan gauza positibo pilo bat. Eta ja, erabaki nuen eustea beste kirol guztiak, saskibaloia ezakizer, eta sartzea herri kiroletan ordu gehiago. Eta sortu genuen auzoan emakumezkoen sokatira taldea ez egolako emakumeen talderik, bakarrik zegoen gizonezkoa. Eta guk esan genuen ez, emakumezkoen aterako dugu. Eta geroztik, daramagu uste dut 7-8 urte hor jotasu lanean. Eta orain gainera hori txikien taldea berriro berreskuratu dugu. Eta nolaitan, netzat kirola baino pixka bat gehiago da, herri kirolak ere sortzen duzunean edo sartzen zarean giro horretan sustatzen duela euskal kulturaren sortze bat, ez, edo aktibatze bat. Bai. Nik galdera bat daukat, ez da zuri gertatuko zaizu, baina sokatira berez akzioan ikustian ez jakintasunetik, baina sinpletasun puntu bat edo igual sinpletasun puntu batekin lotzen dugu, nola entrenatzen duzu sokatira, zen izaten da funtzionamentua edo? Nik izate dute, etortzen den jendean ikuste espertu behar dela hori ikusten bitalde tiratzen, ez dutela ez dela egiten hori bai pentsatzen. Normalean entrenamendu bat da, daukagu polea bat ez dakite, soka bat, atzeratzen zaiguna polea batetikan, eta orduan daukagu kajoi bat, eta guk sartzen ditugu kiloak barruan orduan ipintzen gara denak hilara batean, eta da kajoia, gu atzera eginez, kajoia igo, eta kajoia jaitsi denbora guztian.
Eta joaten zarete poliki geroz eta pisu gehiago sartzen gajoian. Hori izango zen. Urte hasieran ez dugu igotzen ez da behin, eta urte amaieran, lasaitasunez igual dugu igual postaldiz. Eta pixkat polioarren funtzionamentuan hortaz aparte imaginatzen dut fisikoki ere bai entrenatu beharko zaretela, korrika eginez, zai gimnasiora joaten zareten edo... Joan beharko gineake. Berez daukagu egon bat fisikoa ditzen dioguna, korrika ateratzera joateko eta pixkat fisiko hori garatu ahal izateko. Eta neska hondez daude txikien taldean herrikiroletan? Txantrean justo bai, beste herrietan ez, baina txantrean gehiengo gari dira neskak. Orduan hori ere pozgarri, ez? Bai, super kontent. Ez da, literatura zalean zareten, irakurtzeko joerari duzuen? Nik edexente egia erran. Azken aldian gutxi, baina... Gustatu zaizu? Bai. Eta badago euskal novela edo, ez da, novela zalean zareten, zientzia fikzioa, zer maite duzuen, historikoak? Neri novela gustatzen, novela fikzioa dago, bai, eta euskaraz, batez ere euskal literatura irakurtzen dut, hori gustatzen zaitelako, eta ez dut liburu bat hola gustokona, ez? Haunitza pasatzen zait behin irakurri eta gero handik 2 urtetara berriz hartzen dutela irakurtzeko, hori ere egin izan dut, baina ez dut bat hola gustoko, ez? Denak, saiatzen naiz, ateratzen diren alden liburu gehien irakurtzen, gustatu zaitelako batez ere. Eta idazle referentzialen bat badukazu edo erten duzula jo, haunek ateratzen badu erosiko dut? Ez, baina, bai, Eider Rodriguez gustatzen zait haunitz, eta saiatzen naiz berak ateratzen du erostia, baina ez da ere hola bat, eta ez dut hola idazle bat bere xiki hola. Zein da bere azken liburua irakurri duzuna? Bihotz handiegia. Eta, gustatu zitzaizun? Bai, gustatu zitzaiten, bai. Kurioso xamarra omen da, ez? Bai, hori da, ez nuen esperolakoa izango zen, baina bai, gustatu zitzaiten, bai. Zure kasuan? Ez daukat, euskararekin ez dut asko irakurtzen, Saiatu izan naiz, baina ez dut, ez dakit ni ez dudan berdin ulertzen euskara eta erdera, baina gehiago kostaren zait euskaraz irakurtzea erderaz baina. Eta badago libururen bat erderazko izan tare, bereziki gustatu zaizuna? Orain ez daukat buruan. Ez, orain ez. Horiten aitzela bere momentuan irakurri nuela Gose Jokoen trilogia guztia, en plan, hilabete batean liburu guztiak, baina... Akziozko gustatzen zaizkizu pixka fantasia puntu horrekin? Igual, bai, izan daiteke, baina gero baita errealitatezkoak asko gustatzen zaizkit, así que... Zinemara joateko joera duzue? Zinemara ez, egiarran ez. Urtean bitan joango naiz edo, ez naiz bat ere joateko zalea. Ni bai, gustatzen zaiz joatea. Eta dago pelikularen bat gustatzen zaizuna bereziki edo azken aldian ikusi duzuna eta... Gustatzen zitzaidan asko, ateratzena ezakit jarraitzen duen Green Book pelikula oso ona iruditzen zitzaidan. Historiatxo bat hola. Eta gero orain daukat pendiente ikustea, atera dutena martxoak 3koa. Bai. Orduan gustatzen zaizu pixkat ere euskal zinemagintzatik jasotzea eta hor ere bai. Bai, euskal zinema ateratzen diren guztiak nik uste ikusten dituela zineman, Soñigoaren semea joan nintzen, horiek beti zineman ikusten ditut. Eta gero besteak ja, baten bat nahi badut egunen batean ikusten. Hori ere gustatzen zaizu, ezta? Bai. Askotan sortzen da zuen kuadrillan edo zein da euskararekiko edukitzen duzuen hausnarketa? Hau da, zuen herrian edo kuadrillan euskara solasteko joera duzue, zuen inguruan nola ikusten duzuen momentu hauetan euskara? Bai, gu gure kuadrillan denak euskalduna gara, denak euskaraz, gure herrian ere euskaraz eiteko itxura dagoelako, orduan orokorrin denak euskaraz egiten dugu eta eguneroko bizitzan niri arraro egiten zait erdaraz egitea, adibidez. Gero egia da, gu herri euskaldunak izan eta euskaren arnasgune bezala identifikatzen gaituzten arren, nik bai ikusten dut, nire kezka bada azken aldean ikusten dituztela, nire inguruko herrietako aurrak eta gurasoa batez ere errango nuke, erdararako joera gero eta handiago dutela. Orduan batez ere esaerak eta holako gauza erdaraz sartzeko joera dute aurrek. Eta Iruñan edo pasatzen kontrako, Iruñan kaletik noienekan, iruditzen zait, bain dela 10 urte ikasten nengoen hemen, ez nula euskara aditzen edo, eta bain gero eta gehiago aditzen dutela kaletik, ez? Eta herrian berriz ikusten dut, ez atzera pauso bat, baina bai igual kontzientzia faltagatik edo, ez dugu pentsatzen ere herrian bizi gara euskaraz, ez dugu igual ikusten beharrezko denik edo, baina bai dagoela gero eta joera gehiago erdarara jotzeko, eta ez kezkagarria, baina bai, kezka pixkoz bai eragiten ditu horrek. Pixapena, ez? Bai, adibidez ni herriko plazara joan eta herriko plazan aditzea hor batzu beraien artean gaztelera solasen niretzat da niri belarriak egiten dit min ja. Ez dakit, egiten dit ja
Ez ikusten dut, ez dakit hori guain dela 20 urte gu aurra ginen ikan, ez genula egiten. Eta iruditzen zait, guain gero eta normalago dela hola egitea edo, ez? Eta iruditzen zait hori dela kontzientzia falta bat, ez? Ez dugulako kontzientziarik igual euskararen gai honekin, edo iruditzen zait euskaldunetan honeztan kontzientzia falta zaigula. Gu kuadrillan denok elkarrekin ikasi genuen euskeraz, baina bai guztiok elkarrekin gaudenan ez dugu euskaraz egiten daukagu nahitean, batzuekin beti euskeraz eta beste batzuekin beti erderaz. Ni saiatzen naizela beti igual lehenengo hitz hori euskaraz egiten, ze bai uste dut norbait ezagutzean edo lehenengo hitza egiten baduzu edo lehenengo aldiz elkartzen zaian euskaraz egiten baduzu, hortik aurrera markatzen du pilo bat nola izango den zure erlazioa. Eta hori auzoan nabaritzen dut, jende askorekin niri euskara zuzentzen didala eta ondokoari ez zaiola euskara zuzentzen. Eta gero inguruan, igual gehiengo batek bai egiten duela erderaz, baina hor bai da jarrera kontua. Ze berez bizi naiz giro erdi euskaldun batean eta nahiko bagenu euskaraz egin ahalko genituzke nik uste, ordu gehienak. Komentatu duzu, txantrean gainera mugimendu handia duzue eta gazten mugimendua uste dut oso pilpilean dagoela eta onditze elkartzen zaretela proiektu ezberdinak aurrera eramateko. Ze puntutaraino uste duzu euskara bigarren plano batean edo bigarren irudi batean gelditzen dela halako ekintzak eramaterako orduan edo halako gazten mugimenduak eraikitzerako orduan? Hor bai, behin baino gehiagotan hitz egin izan dugu elkartzen gara eta bilera hasi aurretikan gaude erderaz hitz egiten, bilera hasi euskeraz, bilera amaitu erderaz. Eta berriro. Eta hori gainera gure hartan hitz egin dugu goazen saiatzera hasieratik euskara izaten, ez? Bai. Baina bai dela pixka bat nolaitean egin behar, guztio garelako kontziente euskara landu behar dugula eta aktiboki egiten dugu orduan proiektuak egiterako orduan eta egoterako orduan euskaraz egiten dugu, baina ez dugu lortzen eremu informalera eramatea. Ere uste dut askotan eta horrekin lanean konturatu naiz ez ditugula baliabideak euskara informala egiteko. Gara eskolan ikasitako euskara normala, batua, ez dakigu broma bat euskaraz egiten. Txiste bat euskaraz kontatzen, ez dakigu. Ez dakigu edo ez dugu ikasten. Eta bukatzen joateko, ametxo bat baduzuena etorkizunara begira, izan daiteke euskararen inguruan, kulturaren inguruan, edo besterik gabe zuen ametsa dena? Horrek erantzun zaila du galdera erresa da minio. Ez da, eta ametsak haunitz, ez dut bat konkretuki. Euskararen inguruan, bai noski, euskara gero eta gehiago aditzea, euskara ofiziala izatea Nafarroan, jendeak alaskatuta, gero eta euskaldunago izatea Nafarroa, hori denen ametsa da nik uste dut euskaldun guztina. Eta gero ametsa haunitz burutan, baina niretzat gordeko ditut behaz. Gero kafian kontatuko dizkigu. Hori da. Zure kasuan June? Antzeko esango nuke, euskara zure bizitza 24 orduetan euskaraz egin ahal izatea, ikasten, lanean, erosketak egitera joaterakoan, baina egiteko aukera izatea gutxienez. Eta gero zuk aukeratzea ea nahi duzun, ez duzun, baina aukera egotea, ez da. Bikote, plazera handi bat izan da gure artean zuei hartzea eta zuekin momentu hau konpartitzea. Denbora bukatu zaigu, beraz agurtzeko ordua da, baina jarraitu euskaraz gozatzen, bizitzen eta mila esker etortzeagatik. Zueri. Bertze bat arte. Altsasu aldean, omen zegoen gizon bat, saltzen ibiltzen omen zena. Beti ekartzen omen zituen gauza arraro xamarrak. Eta bazegoen beste gizon bat, Manuel izenekoa, betiaren atzetik ibiltzen zela. Zer ekarri duzu gaur galdetzen zion? Eta besteak, behin alaxi esan omen zion. Ikusten aldituzu, hemengo arraultza hauek, arraultzak, kalabazak ematen dute. Ez, astoaren arraultzak dira. Momentu hartan, Manuelen begiak zabaldu ziren, eta alaxi esan zion, astoaren arraultzak. Bai, entzuten duzun bezala. Eta arraultza hauetatik ateratzen diren astuek hitz egiten dute. Momentu hartan, Manuel pentsatzen hasi zen. Egia ote da gizon honek diona. Berotu eta arraultza erosi zuen. Hantxe abiatu zen etxera poz-posik baserri aldera. Eta bidean, euri hasi omen zen. Geroz eta azkarrago, geroz eta gehiago. Eta bapatean prun! Erori. Eta arraultza joan omen zen bueltaka. Eta gauz txiki bat
saltoka atera omen zen. Manuel, herrira jaitsi zenean alaxe esan zuen, asto txikia, korrikatzait batera, sasien artetik. Batzu diote, erbia izango zela, baina nik asto txiki hura existitu zela sinisten dut. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.